limoia, baratxuria, itxasapoa, kuiatxoa, piper gorria eta piper berdea. Zan dituz osagaiak eta zingo geha. Hori da. Hau da, laguntzeko ornagai moduan, Hori da, bale. arraina laguntzeko. Kanpora jungo geha, bai, nik hartuko dut katza, tolilloa. Goazen hemendikan? Oso txoko polita dakau, mentxen Bai. terrazan, gaine gaur aspaldiko partez, giro ona dakau, beraz, aprobetxatu beharra. Beraz, ze ondo hemen. Hemen, hor jasezu. Bero da, hori, hola xan. Gatza botako xe. Bai. Hor, aziloko Bai. itxasapoa, ez da? Hori da. Olio pixka bat. Hartu, eta bero-berua dago, eta zuzenien ipin hortxen, ondo gozatuta. Ondo. Bueno, hau egiten nahi da, bitartean kontu-kontari jartuko dugu hementxen. Eta, bueno, dezue, argazkitan ikusten dira, zuen etxean terrazare bat daukazuela, guan udaberrian, udaran, da giro hona egiten du nian, Udan eta bazkariak eta terrazan ematen. Terrazan ematen dituzu. Bueno, hori igual dixa... Egoaldien arabera izaten Hori da, da, ez da? hori da. Hori da. Eta, han bertan, amaiketako eta ez, bazkiak ematen dituzue. Bazkaiak, gutxi gura bera, zenba pertsona... Ba, amabos balagun, amabos hogei lagun zaten dira terrazan, ondo. Terrazan, ondo, ondo. Eta gero barruan daukazuen jatetxean, adibidez? Bai, daukagu bi jangela, Bai. bat da oin berriztu duguna, horrek hor sartzen dira ia 80 lagun, eta gero beste bat, txikiagoa, ikuiluak eta zana, Garai baten ikuilua zana, hori da. Hortan beste 60 lagun nola sartuko dira. Hori asko esan da, Asko ondo beteta. Bai, ondo beteta. Hori askotan izaten dana, bi pertsonakin lauko mai batean jaten du, o bestela lau. Hori da, eta bi jangela hori ditugu oso desberdinak dira, dekorazioz ambientez. Bai. Baina... Eta bueno, ondo. Eta terrazana, bueno, igual dixana da bera, eta segun ze uda egiten da, eta ze udazken, eta ze... Eta aprobetxatzen da, gutxillo. Hori da. Udazkena luzatzen da, eta uda berrian lehenoti joazitzen gara. Gu dezietzen gabe lehenoti joazitzeko, ez da? Bai. Hori da. Ondo. Anetxian baita ere, dakazue plantxan egiten dituzu gauzak. Bai, plantxan, hola behan, gauza asko plantxan. Gauza asko plantxan. Bai, gauza asko plantxan. Hori da. Plantxan, eta gero, bueno, aparte beste guarnizinioakin, eta hola, kasu honetan jarriko diogun bezala. Hori da, bueno, badakizu hemen gabiltza, ja 3. goguna da Alkarrekin, eta gogoratu Goiko Bentako alaba dala, bertako alaba, ez? Piskat, ezan zure itxien hona urtazkoko itxia dala, familia girokoa. Bi aizpagara, eta hortan gaude. Hori da. Buru belarri. Bihar animatu inberdezu ana etortzen, Bai, izango dio. Bai. Horrenetan hau zartu ital, baina nik uste animatu beharra dakala. Bai, nik uste bai, ez? Bai, gara anibiltzen da zurekin, buru belarri lanian, eta... Biok zukaldian ibiltzen zazte amakin. Bai, biok amakin. Amakin, bai. Eta, bueno, eta askotan, lan, denetan ibiltzen gara, baina gehien bat zukaldean. Batzutan igual notak hartzeare, bai, eta bezeroak nola sartzen dira, momentu batean beharrezkoa da gehiago zukaldean, eta beste batzutan, xeritzen, notartzen, lana beak erakusten dugu non. Hori da. Non egon behar den behar dan momentuan. Hori da, hemen txengo eramango dugu. Hemen diogu, buelta, a ber, zer da dago. Bai, kolore pixkat hartu du, eta hola xean. Poliki. Bale, hoien tartean pixketan nengo geha igual. Zabaltzen da. Bai, gutxu bera beste 8 minutu horrela utzingo dizkiogu, ezta? Hori da, berea da. Zirbitzen, atengo dugu? Bai, hori da. Pero... Vale. Zukar hartu nahi behar Hemen diken pasako gara. Guazen, torre. Guazen barrura. Barruan bukatuko dugu tau. Txen hori joa mentxen. Katzo. Hori da. Eta orain egingo ditugu... Osa,
lagunduko diogu kuiatxoa eta piper gorria eta piper berdiakin, ezta? Hori da. Hori, hau mintxu utzilen duzu? Vale. Hori da. Kuiatxoa da gainera gauza bat, hemen gure hortutan oso ondo irtetzen dana. Eta oso goxoa izaten da, nire ustez. Hola, olioetan gozatu Bai. eta kasu honetan labien sartuko duzu, ezta? Labian sartu, Bai. nahiko oliokin. Eta atzo esan genuen bezala, zuk ekarri dituzun barazki guzti hauek dira zuen hortutikan egarritakoak. Hori da. Hau da, azkenian patatakin egiten da erara, labean patata egiten da bezala, hau da. Beste era bat. Hori. Beste era bat. Eta gero gainetikan. Bai, ikusi izan ditugu, gaur berdina zuk esan zuen bezala patata fin-fine baki, Hori eta da. horrela, eta kasu honetan, Bakatxo honetan kuiatxoekin. Kuiatxoa be. Zupentzatzu zuaitare kuiatxoa handi horiek zenbat ale ertentzen dien handikan Bai. Olaf Schafla Hori da. fin-finetan emakitan. Eta hau labea. Eta labean. Hori da. Bueno. Txibitza, Bagoa, ezta? Bai. Bai. Ja, barnizinua Bien bina martxan. da, bebinepe. Hemen daukagu rapea. Rapeari ingo diogu refrito... Baratxuriakin, ezta? Baratxuriakin, Hori da. refrito... Eta limoi pixka botako diozu Bai. pentsatzen. Bai. Erki, hori prestatzen izan bitartian hemen ekarri dituzu inguru politen gabiltza hortzen arantzazu eta oinati gaini hortan eta, bueno, hemen zuk esplikatuko zu, baina ibilbide berezi batzuk daude, ezta? Bai, eta gainera oin, ibilbidean asuntua gero eta arrakasta gehiago dauzuk egiten, ezta? Eta uda partean eta ikusten duzela jendea bere oporrak, ibiltzera eta rekorriduak itxera. Eta urten, oin azkenengo urte honetan, ruta inaziana esaten dana, kriston arrakasta dau hartzen. Arrakasta, bai. Da, azten da Loiolan, eta bukatzen da Manresan, edo Bartzelonan. Claro, bia da hilabete luze, Bai, egiteko. juten dian bezala Santiagora... Bai, hori da. Hori beste da. aldrebez, ezta? Eta egia da, jende asko, eta atzerritik eta jende asko dabil pasatzen, da, bai. Eta da... Erromezak baita, bai, erromezak esaten hori, eta daguna, lehenengo bai. etapa dira oso politxak. Porque da Loiola, Zumarraga, Hemen, bai. Arantzazu, Araia, hori da etapa bat, Oso Urbira polita, igo, bai. Urbitik Arabara pasatu. Eta hori da, 17 kilometrokoa deitzen zaiona? O nola da hori? 17 kilometrokoa izango da GR. Eunda hogei, hori da 3 tenpluak. Loiola, Bale. hemen bila. Eta guzti hau 17 kilometrotan sartzen da? Bai. Egin egin berko dugu. Haiga hitzeiten ingabeko bide batetaz, oso zaila da. Baina 17 kilometro balin baditu, hau izango da 8 orduko ibilbide bat. Bai, gutxi gora bera, bai, Bai, zu, ni... Bai. Ni Horrek pentsatzen dira... eta egiteko gai izango nintzala, bai. Bai. Eta hemen daukagu... Bai. Bai, zen esan duzu izena, boi... Kuiatxoa. Kuiatxoa, labean eginda. Kuiatxoa, piper gorria, goxo egin da labian. Eta listo. Hola xen. Zena aukestuko dugu. Itxasapoa plantxan eginda eta labean egindako kuiatxoarekin. Berehala dastatuko dut platera hau. Gure xefaren azken ukituak izan da. Itxasapoa plantxan egin. Kuiatxoa, piper gorria eta piper berdea zatituta olioarekin labean egin. Zartagi batean errefrito egin, baratxuria eta oliba olioarekin. Zutatik kanpo, zagarrozpina pitin bat gehitu. Eta itxasapoari gainetik bota. Prest. Bai, zainet, azkenengo Limoia. limoia jarriko diogu, azkenengo Izuta. toketxoa.
arbolan, badituzu arboladak limoizko... Ez, Limoizko limoiak ateratzen diran arbola badituzu, ez? ez hori, ez, hainbeste klima hortara ez gara, oso altu gaude. Hori prestatzen duzu bitartean zuzeketa bat egin behar dugu ibilbidea itaz. Bai. Lehen uste 17 kilometro, baina, karo, 17 kilometro da Arantzazutikan Araia bitarteko hor prestatuta duen etapa hori da. Arabara Bestea doian luzeo bide da, hori, bai. Baina luzoiekin ez dago arrazoikan, luzoiek zatitzen dira, norbean arabera, lo eginaz, urrengo egunien beste etapa bat Hori da. ibiliaz, hori hori da, zatitu, 2 egunetan, eta listo. Eta nik uste dut oso aukera politia dela udan egiteko eguraldi honekin. Hori da.